Kaixo, gaur paperezko hegazkin bat nola egiten den ikasiko dugu. Lehenengo, papela erditik tolestuko dugu. Gero papera ireki eta punta iruki forma tolestuko ditugu berriz. Gero, papera berriz tolestuko dugu. Punta bera. Eta gero, guztia erditik tolestu. Bale, gero horrela egin alde batetik. Gero bestetik. Eta gure gaztina listo. Que salió. Tairu.